Aste honetako bilerak zure buruan antolatzen saia zintezke. Zure etxeko lanak eta hilabete amaierako azterketa. Zure denbora ezin hobeto kontrolatzeko, eta zeuk nahiz besteek espero dutena beteko duzula ziurtatzeko. Zure rutina osasungarria berreskuratu, hiruhileko honetan zure onena eman, zure gurasoek baieztatu dezaten azkenean nahi baduzu lortu dezakezula. Momentua iritsi arte, hemendik aurrera egiten duzun guztia, erabakigarria izango da emaitzetan. Saria sakrifizioan dago. Saiatua izatean. Amore ez ematean. Xehetasun txikietan. Errepikapenetan. Errepikatu. Errepikatu. Behin. Eta berriz. Eta berriz. Eta berriz ere. Pentsatu gabe ateratzen zaizun arte. Zure helburua eta zu bat izan arte. Izerdia elkarrekin botatzeko. Irribarre elkarrekin egiteko. Zalantza elkarrekin egiteko. Eta elkarrekin ospatzeko. Eta orain zer? Lortu duzu, orain ez dago likidorik. Ez dago hondakinik. Orain zure burmuina unerik onenean dagoela, badakizunean zure barnean zeu baino ez zaudela, zer modu zaude? Niri galdetuz gero, ondo ikusten zaitut.